Kaixo. Aupa. Somos ni Julen, naiz azkatzu. Ni Marije. Kaixo Marije. Gauza simpletan adidez, ogia erosteko momentutan, ez dutela uki estres linguistiko hori. Mm-hmm. Nahet esan, ikusten unian ja, ba, norbait belarri prest txapakin edo hau bizi txapakin, ordura arte dana gaztelera inionian, ba, sartu da esan. Ostra, ba, badakit hemen, euskeraz itia bat batela. Eta hori irutzen zait gauza txikia, baina oso oso aberazgarria dela. Jakitia, ez? Zein dan euskalduna eta zein ez. Gertatzen zaigu oraindikan aurrekoa askotan ez diogu euskeraz egiten aurrenengo hitza, eta ia galdu dugu aukera jakiteko euskalduna dan edo ez. Bai, bai. Eta hor da niri hori pasatzaik okindegian. Bai. Edo, nik, gauza kurioso da gat, nik hartu nuen belarri prez txapa bat, nire txakurrantzat. Abeira. Eta txakurrai jarri nion, eta azte guztia ontzia, bueno, euskalaldiak irauteun denbora guztia, nire gurasuak, biak estremeinua diala, bai. Txakurrai, dana euskera zitzaite zion. Eta, joe, ba, ez da, o sea, graziosu da, baina. Bai. Ba, baitu, ba, bain arte egin ez duena. Ze polita. Bueno, eskaini ziaten getaian, geteko euskeraldia, euskeraldia antolatzeko taldian sartzia. Eta eukin egiten zen, oi, nola euskara sartuko naiz geteko taldian. Ba, sartu nintzen, dana oso pozik. Altxorro bat aurkituet. Izan da sorpresa banderetzako. Batzuk urte batzuk damazkite antolaketan, orduan oso ondo ezagutzen dute zer egin, nola egin eta hori dana. Baina jende gaztia, zarrena ni naiz momentu honetan, uste. Egia da, presio asko dauzkagu, gaztiak erabiltzen dituzten tresna guztiak, digitalak, interneta, hor bide bat irabazi beharra daukagu, ze galdua daukagu egin handi batean, gaztelaniaz bizi da jendea, bizi geha gu ere, gu geure askotan, ez? Probatu nun TikToka, hasi nintzen euskeraz, argi agat betian ikan ukia eta argi euskeraz ingoetela, nahiz eta nire gurasuak eta familia osua erotaldu nahi izan, hori esan berra dakar, eta jende gustatu zitzaion, eta ikusi nun jende gustatzen zitzaiola, nahi gustatzen zait, hor duen esan nun, zeba ez, ba, aurrea, eta gaur egun, ba, oso oso gustoa. Eta lehen esan duzun bezala, bai referentiak falta diala igual arlo digital horietan, baina pixkanaka pixkanaka bagea batzuk euskeraz iteko autopolitiko hori hartu deuna, eta hortxe gabiltza jotak gure hizkuntza zareetan zabaldu nahian. Ahi ba, ze ondo. Oseak, ez ginen ezautzen, nik ez nekin bideo horretan zenbiltzanik, eta hortza biltza. Bai, bai, bai. Auto importante bat eginda. Bai, bai, bai.